GKS-ko zenbait kidek katetu egin dira delegaritzan gobernuetan, hemen Iruñan zehazki Nafar delegaritza gobernuan, eta ekintza burutu egin dugu zenbait aldarrikapen ditugulako. Alde batetik, Israelgo estatuaren izaera terrorista salatu nahiko genuke, izan ere guztizko impunitatearekin bai Palestinan zein Libanon gauzatzen ari dute genozidioa, garbiketa etnikoa eta gainera terrorea hedatzen ari baita. Horregatik ezinbestekoa ikusten dugu lehenik eta behin Israelgo estatuaren desagerpena aldarrikatzea eta era berean Israelen terrorismoa salatzen eta pairatzen ari duten orori elkartasuna adieraztea. Bestetik, Espainiako gobernuak zein bestelako enpresek Israelgo estatuarekin dituzten harremanak etetzea aldarrikatzen dugu, harreman bai ekonomiko, militar zein diplomatikoak. Izan ere, honek Israelgo estatuaren terrorismoa normalizatzea dakar, eta gainera, sarrazkia bera aurrera eramatea bermatzen duelako. Hortaz, hemendik deia egiten diogu jendeari, edo deia luzatu nahi dugu jendeari, Israelek burutzen ari duen genozidio zein sarrazkiaren kontra mobilizatzera, eta gainera, elkartasuna adierazi nahi diogu, sarrazki hau jasaten ari duten edo pairatzen ari duten herri langile orori.